Ia bezala pensatu. Gizaki giza sentitu. Aizu, esaldi indartsua ezta? Bueno, gaur idea horren muineragoaz. Ikusiko dugu nola uztartzen diren teknologiaren logika hotza eta gizakion epeltasuna. Baina tira, hasi baino lehen, galdera bat botako dizut. Adimen artifiziala, magia ote da? Ziur entzun duzula noizbait. Iak erabaki du. Eta egia esan badirudi botere misteriosu bat duela, ez? Bere kabuz pentsatzen duen zerbait balitz bezala. Beno, erantzuna askoz sinpleagoa da, baina beita askoz garrantzitsuagoa ere. Eta da, ez da magia. Adimen artifiziala, funtsean pertsonek egindako sistema bat da, tresna bat, guk diseinatua eta guk elikatua. Eta ideia hori hasieratik oso argi izan behar dugu. Osondo, bagoazen mamira. Prest? Ea ba, ikus dezagun zer eskutatzen den kutsa beltz horren barruan. Egingo dugu gauza bat, imaginatu sukaldean gaudela, eta iarren errezeta sekretua prestatuko dugula elkarrekin. Funtzean, dena 3 pauso oso sinpletan gertatzen da. Begira, lehenengoa, sarrera. Iak informazioa jasotzen du, datu pila bat, esango genuke jaten dituela. Bigarrena, prozesua. Bere burmuin digital horretan, datu guztien artean patroiak eta errepikapenak biltzen ditu. Hori bai, guk emandako arauen jarraituz, Eta 3. irteera. Azkenean, emaitza bat ematen digu. Baina, kontuz, hemen dator gakoa, dena aldatzen duen kontua. Ia batek ez du ulertzen zer egiten ari den. Bai, ondo entzun duzu, ez du ezer ulertzen. Harrigarria da, ez da? Ez daki zer den txakur bat. Berarentzat pixel multzo bat da, txakur hitzarekin lotzen ikasi duena besterik ez. Patroiak detektatzen ditu. Puntoa, ez du pentsatzen. Eta hain justu, ulertzen ez duelako deitzen zaio sistema sozioteknikoa. Hitz zaila dirudi, baina oso erraza da. Ez da teknologia bakarrik. Askoz gehiago da. Pentsa, teknologia dago, bai, baina baita ura diseinatu duten pertsonak ere, erabili diren datuak eta bidean hartu diren erabaki guztiak. Pentsa pixka bat horretan, Ia bakoitzaren atzean pertsonak daude. Eta pertsona horiek erabaki zuten, zer datu erabiliko diren, zer arau jarraituko dituen sistemak, eta seguragunik garrantzitsuena zertarako balio duen tresna horrek. Erabaki horiek dena aldatzen dute. Eta datuak, aizu, hor daukagu beste kako handi bat. Datuak iaren erregaie bezalakoak dira. Baina kontuz, batzuetan erregai hori poxoituta egon daiteke. Nola da posible? Goazen osagai sekretu eta arriskutsu hori gertutik ikustera. Orduan, nola ikasten du ia batek? Beno, entrenamenduaren bidez. Imaginatu fitxakin jolasten ari erela, baina milioika fitxarekin. Sistemari, adibide pilo bat erakusten dizkiogu, bakoitza bere izenarekin, bere etiketarekin. Adibidez, pentsa txakurren milaka argazki ematen badizkiogu, txakur baten patroa zein den ikasiko du, baina zer gertatuko litzateke bakarrik txakur handien argazkiak ematen badizkiogu, edo adibiden artean katurik ez balego, sistemak munduaren berzio oker bat ikasiko lukeela, desorekatua. Eta horrek arazoak dakartzaigu. Eta justu hor agertzen da hitz garrantzitsu bat, alborapena. Zer da hori? Alborapen bat sortzen da sistemak gaizki ikasi duelako pertsona talde batzuei beste batzuei baino kalte handiagoa egiten dienean. Modu bidegabean argi dago. Eta zergatik gertatzen da? Hainbat arrazoiengatik. Adibidez, agian entrenamenduan adibide garrantzitsuak falta zirelako. Edo behar bada etiketak, izenak gaizki jarrita zeudelako. Edo besterik gabe, erabilitako datuek ez zutelako mundu erreala ondo islatzen, ez zirelako denon ordezkari. Eta hau oso garrantzitsula da ondo bereiztea, Entzun ondo, gauza bat da akats tekniko bat egotea. Sistemak utz egin du, nahastu egin da, ados. Baina beste gauza bat oso desberdina zera da. Akats horrek bidegabekeria bat sortzea. Hau da, pertsona bati, pertsona talde bati modu injustuan kalte egitea. Hori da alborapenen benetako arriskua, eta hor gizakiok erne ibili behar dugu. Beraz, argi dago, ezta? Eiak baditu bere mugak. Goazen bada ikustera zeintzuk diren, eta batez ere nola eragiten diguten gure eguneroko bizitzan. Begira, ia izugarri ona da patroi errepikakorroak aurkitzen.
asko hobea gu baino, eta askarragoa. Baina aldi berean oso txarra da, gauzak sakonki ulertzen, empatia izaten, edo zer den justua eta zer ez erabakitzen. Horiek momentuz behintzat gure kontuak dira, gizakionak. Eta kontuz beste gauza batekin, batzutan iak informazioa asmatu egiten du. Bai, hala da, datuak nahastu eta gezurrak esan ditzake. Alutzinazioak deitzen zaie teknikoki. Daturik ez duenean utxunea betetzeko zerbait sortzen du, naiz eta egia ez izan. Horregatik, arau bat, inoiz baina inoiz ez fidatu ehun egiaztatu beti esaten dizuna. Adibide bat nahi duzu, egunerokoa, zure sare sozialak. Pentsa, sartzen zarenean, nok erabakitzen du zer ikusten duzun? Zuk zeuk, ez da guztiz horrela, ez? Atzean dabilen algoritmoak 3 pauso simple jarraitzen ditu, beti. 1. Zerk engantzetzen zaituen detektatzen du. 2. Horrelako gauza gehiago erakusten dizkizu. Eta 3. Bere helburu bakarra da zuk pantailari begira jarraitzea, ahalik eta denbora gehien. Hori da arretaren ekonomia. Ikusten duzu? Azkenean kontua ez da makina, kontua gu gara. Teknologia tresna bat besterik ez da, baina erantzukizuna, kontrola, hori gurea da. Zure esku dago. Beraz, hemendik aurrera, sistema automatizatu batekin topo egiten duzunean, bihurtu zaitez detektibe. Eta egin galdera hauek. 1. Zer datuari da erabiltzen sistema hau? 2. Nori egin diezake kalte? Eta 3, eta hau da garrantzitsuena, eskaldezaket pertsona batetu erabaki hau berrikusteko? Eta horrela, hasierako esaldi horretara itzuliko gara. Ia bezala pentsatzea da arauak eta patroiak aztertzea, modu logikoan. Baina gizaki giza sentitzea hori beste kontua da. Hori da galdetzea, hau justua alda, norbait kaltetzen ari da. Eta begira, hau guztia ulertuta, orain gaizara jainbat gauza eriteko. Adibidez, ia batek nola funtzionatzen duen azaltzeko, datuetan egon daitezken alborapenak detektatzeko, jasotzen dituzun gomendio horriek zalantzan jartzeko, eta batez ere, informazioa egiaztatzeko, dena sinetzi baino lehen. Eta gogoratu beti hau, teknologiak prozesuak automatitzatzen ditu, bai, baina horrek ez du erantzukizuna kentzen. Erantzukizuna azken finean gizakiona izaten jarraitzen du, gurea da.